Asel Luzarraga Sarrabitia Bilbon jaiotako idazlea da. Mundakarra da bera izatez eta 1971ko urriaren 20an jaio zen. Enpresa ikasketetan diplomatua izan da Luzarraga jauna eta Euskal Filologian lizentziatu zen. Horrez gain, Puntamine musika taldeko kide izan zen eta gaur egun Euskal Pen Klubeko kide da. 2012 eta 2017 bitartean Argentinako Trio Ternura punk taldeko kide ere izan zela jakinarazi behar dugu. Buenos Airesen bizi izan zen 5 urtez eta bertan telebistan ere aritu zen Antena Negra telebista katean. Letras al margen Buenos Aireseko literatura undergroundari buruzko programaren ekoizle izan zen Luzarraga. Bere lanen artean, hainbat daude 11 ispilu ganbil, 2003koak, labairukoa, Karonte, 2005koa, elkarrekoa, Igartza sariaren irabazlea hain zuzen ere, Mosorroaren sarma, 2007koa, ereinekoa, eta Abarazka 2008koa, txalaparta. 2010ean, txalapartaren eskutik ere, Utopiaren itzalak argitaratu zuen. Eta urte bat geroago, Gezurra odoletan, txalapartaren eskutik ere, 2011an. Bioklik 2018an argitaratu zuen, 7 urte egon zen beste narrazio bat argitaratu gabe, eta Inoren munduan izan zen urrengoa, 2019an plazaratu zuen, elkarren eskutik. 2020an txalapartaren eskutik, Baik eta liburua argitaratu zuen, eta orain argitaratu eta presentatu dituen liburuak Maltusen ezinegona 2021an elkarren eskutik eta Usta garaia 2021an ere eta elkarren eskutik ere aurkeztu ditu. Horrekin elkarrizketa bat egin zaio Eusmendi telebistan eta liburu hauen nondik norakoak azaldu ditu Luzarraga idazleak. Arratsaldeon Asel, eskerrik asko guaz egotiarren eta zertan hasi baino orina hau esplike izkuzu segaitxi gure izen zuen hasi kanta, zein dan kanti esan lehenengo, eta segaitxi gure izen dozun hasi kanta honegaz gaurko txarlatxua. Arratsaldeon, hau da Evaristoen azken proiektue, Tropada do Karaio, o Esklabos kanta. Da, pentsaten dut kontatzen dauenak lotura estu edekola, noski, oin bizi dugune diktaduraren azken buelta honegaz, eta bebai Maltusen ezinegona aurkeztuko dugun liburuan kontatzen danagaz, ezta? Ni pentsat bizi dugun bide gero eta totalitarioago hori oso ondo islatzen dauen kanta dela. Ondo. Liburuen izenburua Maltusen ezinegona da. Hiztegi zen bilatzen baduzu, ezinegonak inquietuz esan gure dugu gazteleraz, eta egon ezine topetan badozu da impazientzia. Eta oso berbantzekoak izen arren, sentsazioa moten dugu, egon ezine dela, gehiago, intrigatik eta jakin mine horretatik sortzen dan zeuzer. Ze ezin egon dekoz Aselek? Konta ezinak. Nire ezin egonak konta ezinak dira. Batez ezin egona batzutan ondo esari lotuta dau, eta Maltusena bizetatik deko, eta nireak bai. Nire ezin egon nagusi da, bizi garela, apurbet Tropa do Karaion kanta hartun da, gizarte gero eta totalitarioagoan, diskurtsoak kontrakoa dinoen arren, emoten dau, gizarte gero eta aske eta demokratikoagoan bizi behar gendukela, giza eskubideek errespetu gero eta handiagoa dekoien gizarte baten gauzela, eta nik ikusten dutena da guztiz kontrakue, gero eta lotuago gauzela, gero eta kontrolatuago gauzela, eta nire ezin egona, egonezina, inpazientzia, dana horren inguruan bilduten da, ez dugula erantzuten. Ez dekolago gaitasunik, are gehiago, ikusten dut nire inguruko gure euskal gizarte hiperprogre ondan, gehienak oso gustura dauzela bizi dugune egoeragaz, eta gura dauriela irribarriari eutzi, trena horma baten kontra doan bitxardien, ezta? Eta ostia monartien dano gura dugula irribarre horri eutzi, ezta? Eta horrek sortzen dozte
ezin egon oso handize. Zure Labarrixe, 23. mendien kokatzen da. Olako jendarte bat irudikatzen dozu, non gizakizek berak balixorik per se estekon batabez, teknologisek agintzen deu, oso gizarte individualistie da, horri irudikatzen dozu robotak airetik dabizenak eta bar, eta orduen ingo gotzut galdera bardine, baina Maltusentzako. Apur bat, Maltusen personaji bera aurkezteko, ze ezin egon dekoz Maltusek jendarte horren barruen? Maltusek dekon ezin egon nagusia nik esango neuke gizarte, osea, giza maila oso kaskarra dekon gizarte baten bizi dala, ezta? Bera sentiten da bere inguruko gizaki gehienen oso ganetik. Emoten da gizarte hori, esan daigun, hori, 23. mende horretan milioi bat biztanle baino, ofizialki milioi bat biztanle baino ez diesela lotuten planetan, eta dana arazo guztia dauzela konponduta, inok ez dauela bihar egin behar, antzaz dago gaixotasunik, eta ardura bakarra da, bizi, ondo pasa eta orduak denbora bete. Ezta? Modu baten edo bestea, orduak bete. Eta Maltusek ez da horretara etzitzen. Bera gehiago eskatzen dutze bizitzari, gero ikusiko goia zentzutan, baina sentiten da batez be, bera dagola gizarte horren ganetik eta gizarte horrek ez dotzala emoten biderik berak barruan dekozen gaitasunak garatuteko. Bera oso sentibera da, musika itzen dau, bibolina jotzen dau, zetin dau filosofikoki be oso garatuta dagola, eta inguruko guztizen kezkak diesela beste barik hori, ondo pasa, orgia bizi, eta takitxo. Eta bera momentu alde batetik mirespen handia sentiten dau, bere arbasoen proiektuarekiko, eta baina aldi berean sentiten dau, apurbet, gizarte horrek guztizek mugatu egin dauzela. Hainbat gabezia badauzela. Eta bueno, hortik jatorko bere zinegona. Hau ja bitxikeri moduen, Maltus berbie bera, danok oinarte bintzet burura jatorkuna zen, Thomas Malthus, ekonomilari zagune, tipo hori bastante katastrofisti esan, baina zu anarkista deklaraue izen da, kuriosoa itzen da, Malthus izena ipini biherri zeti personaje horreri, nundi dator, edo Thomas Malthuseti dator berez, edo beste nundik hartutako izen bat da, edo... Pentsaten badugu, 23. mende hortan mundu guztizen milioi bat biztanle baino geldituten ez diesela, emoten dau lehenago prozesu nahiko maltusianoa gertatu dala, ezta? Azkenien, gaur egun ia 8.000 milioi biztanle gara planetan. Maltusak izaten eban, jendartien proportzioan arabera eta gaur egun jatekoan produkzioa eta Barcelandoan ikusitxe, torkizun baten gozetik eta etorriko diela, ez? Eta horrek ekarriko duela gizartien desagerpen bat olako zauzer saltze ban, ez? Batez be aberatzen eta aberatzen kezka nagusi esan, ezta? Batez be kezka zan proletarioek, txiruek, langileek, askarregi igualduten ziela, eta horrek arazo bat ekarriko zauela, ezta. Gero, azalduteko modue, maldutuzuena beste esan, elikagaiak zeozelan proportzio, bide aritmetiko batean ugaltzen ziela, eta biztanleria zera geometriko batean, eta etzala nahikoa izango, ezta. Horreri besteak beste kropotkinek emotzan buelta guztia, erakutsiz hori dana guzurra zela, aregeza. Elikagaiak biztanleak baina askoz azkarrago biderkatuten diesela, eta arazoa ez dala elikadura falta. Gaur egun be ez da arazo hori. 8.000 milioi biztanle izan gaitzekez,
baina munduan produzitzen dauena emoten dau horrek biztanle guztiak elikatzeko eta gehiagorako. Gozie ez dator hortik, gozie dator sistematik, ezta? Eta, noski, Malthusen teoriak die Adam Smithen eta ekonomilari kapitalisten oinarrietako bat, eta eten barik erabiltzen da mamu hori. Jende gehiegi gara eta horregatxik geldituko gara baliabidere barik. Hombre, danok bizigura badugu, Malthusen gizartean bizi diren moduen, argi dau, baliabideak ez dien nahikue. Baina beste maila baten bizitzeko, gaur egun lurrak emoten dau, gaur egun garenok eta gehiago bizitzeko. Beraz, bai, Malthusen izena ez da alperrik aukatatu eta Thomas Malthusegaz zer ikusi handia deko bai. Eskatuko dut, personajien sarrera moduen edo, kapitolotxu bateko zati bete irakurtzeko Malthusen inguruen apurra personaji zelan aurkezte dozun edo ikusteko. Ondo, hemen dekogu. Amu horiek hor diraute, berriz, sor daitezkeen Malthusen modukoentzat. Haietarainoko errepideak garbi eta zainduta, Malthusek horren arrazoia ulertzen ez badu ere. Izan zitekeen Boston, izan zitekeen Hanover, izan zitekeen Rosario, izan zitekeen Monterrey, izan zitekeen Minneapolis. Ez du garai hartako izen askok iraun, literaturan baino. Malthusek hainbeste maite duen literatura horretan. Eta zirrara eragiten dio oraindik, hiriaren ikuspegi horrek Malthusi. Lehenengo eguneko simikotik urrin badago ere. Egun hartan, 15 urte lehenago, 23 urteko gazte bat baino etzela, bere oinetan hiri paisaia hori agertu zitzaionean, ez zituen urrun malkoak, eta sinfonia baterako notak sentitu zituen bere ermamietan kilika. Joko zion sinfonia hori hiriari, biolina egautoan eroan balu. Hamarkadetan beste gizakirik hirietzi etzen tokian sentitu zen begiratoki hartan, misterio bat argitzeko zorian, berezi, beti bezala. Jakintxoak ziren gura arbasoak gero, zertara kondenatu gintuzten ordea euren borondaterik onenaz. Haien atzamar txikiaren itzala eretzkara, heroismorik gabeko garai luzeetan bizitzera jaurtiak. Zere nuke emango hiri horretako basteri ilunetan gau batez galtzearren. Oso interesgarri da aurkezpen hori, bide moten deuelako apur bat, bere testu ingurua esaltzeko, nun bizidan eta hori. Dioenez, Malthus berarekin identifikatzen den pertsonai bat da, eta bere historia guztiak zeintzuk diren jakinarazi ditu. Baita, liburuko parte batzuk irakurri ere. Horrez gain, poesiaren idazlea ere izan da, denboran zatika izenekoa, 2021an Buktegiren eskutik argitaratu du, eta saiakera ezberdinak egin ditu. Los buenos no usan paraguas, Desmontando un montaje, edo Desnudando al Estado. Hauek gazteleraz egindakoak. Horrez gain, itzulpen ezberdinak egin ditu, Las sombras de la utopía adibidez, La mentira en la sangre, edo El panal bezalako liburuak direnak. Hauesek beraz, Oizmendi telebistak emandako irudiak. Azel Luzarragak, historia, anekdota eta bere eleberrien nondik norakoak azaldu ditu. Hau distopia bat da, eta zientzia fikzioak distopieketan etzeko balioa dekoie etorkizunaren apurbet paisaia hori minitze gure egungo gizarteaz berbaitzeko. Bioklik idatzi nauen aurretik, aronte aurretik, eta niretzako etorkizunena aitzakia da orainaz berbaitzeko. Eta ikusteko, horrantz jo gura dugun, ezta? Gizarte honek horrantz bultzatzen gaitu. Arantz goaz. Eta kontu da, hori gura dugu. Hausnarketa garrantzitsuena hori da. Hori gura dugu. Eta buruan sartunda dekogu, baietz, gure eredua dala aberatzen mundue, privilegiatuen mundue. Moten dau hori dala desideratuma, danok gura behar gendukena, ezta? Hori dala ongizatea, hori dala zoriontasuna, lanik egin barik bizitzea,
lanaz beste batzuk arduratzie, gaur egun zer esaten deskue, esaterako, etxea kartzela dala, ezta? Eta askapena dala patroi batentzako lan eitxia. Ezta? Lanak askatzen gaitzu gure etxetik. Suposatzen da, gure etxea dala guk aukeratutakue. Eta lana dala biharra, horregatik euskeraz bizkaieraz da biharra, beharrezkoa dogulako, derrigorrezkoa dogulako egiten dugun gauza ez gustuko bat. Baina gaur egun saltzen dozkuna da, horrek askatzuten gaitzuela etxetik, familiatik, guk aukeratu dugun gizataldetik. Baina Liberian dala egin gura ez genduken gauza bat. Eta aldi berean gura behar dugule opor luziagoak, ordu gitxiago, hori agindu dozku aurrera bidean, igoratzen nahi ikasle garaietan, gaur egun zientzia fikzioa dirudi gure iragana, edo gure iraganean aginduten oskuen etorkizuna, baina goratzen nahi telebistan, bueno, telebista beti da propaganda, publizitatea, eta bagozan zientziaren ganeko programak, eta zientziaren ganeko programa horrek, 80etan, agindute oskuen, gero eta ordu gitxiago lan bihar egingo gendula, aizialdiaren gizarterantz ginuzela, laster astean 5 egun barik 4 egun eta asteburuak luzatuko ziela, eta hori, gero eta ordu gitxiago, eta ganera ia betiereko bizitzarantz joango ginela, ezta? Zahartzaroa gero eta urrutiago. Hor, esan biherra daude bai, irakurri esteuen jentientzako, jende oso zarra existitzen dela jendarte horretan, horrek esan gure dugu, ez dakit, zientzien garapena gaitxik edo bate jakin ze farmako gaitxik, jentie oso zar hiltzera heldu diela, ieskortasuna ez da lortu, baina 130 gorako jenti existitzen da jendarte horretan. Bai. Oneri da, azken finean, saltzen oskuen eredu desiragarri hori zan, alik eta behar gitxien egingo gendula, eta iaia etengabeko porretan biziko ginela momentu baten, azken finean zan, aberatzen bizimodu eredue, danontzako izango zala posible, ezta? Eta biziko ginela urtetan eta urtetan zahartu barik. Hori 80etan. Pasadira 40 urte, eta orduan baino ordu gehiago itzen dugu bihar, aizialdiaren gizartia ja astu dugu, osea, ez goazara, baina ondino gure desioetan hori dauz hartun da. Eta nik honegan esango nabe, hori da benetan desiragarri ze, gizakia bizileike, kenduko dugu biharra, eta hartuko dugu lana. Bizilegitzek ez lanik egin barik, ardura barik, gure denbora zeo zertan emon behar dugu, eta ez, eta batez be, zek beteten gaitzu. Gehien beteten gaitzuna da, besteentzako, gizartearentzako egiten duguzen gauzak, baliogarri ikusten duguzenak. Eta maltu zen ezin egona hori zinezkoa da. Egiten dozuna, egiten dozula, gehien ez ditzen dozu, hori, denbora betetiarren, baina ez da beharrezkue. Osea, alperrekue da. Eta horrek ezin zaitxu bete. Hori da nire tesia, nire ikuspuntu, ez da? Eta adinana betiko bizitzea da, negotzen hori, Unamuno, eta zera existentziala, bere kezka existentziala da, bera gura zauela betiereko bizitza. Eta nik lehenengo liburua idatzi nagoenetik, 11 izpilu ganbilen horretaz berbaitzen dau, betiereko bizitzaz. Eta inzu, benetan da desiragarri ze. Orduan hori ikusten da, hori, gaizotzen antzabintzat ofizialki, gaizotzen ez den jendie. Eta azkenean gure egungo gizartea da, ezta oinoen pandemiagaz ikusi dugu. Ez dugu ikusi gure eriotza, ez dugu ikusi gure gaizotasuna. Emoten da gura dugula gure gizartetik hori dana kanporatu. Iaia antiestetikoa dala jendea gaizotu eta hiltzea.
Eta dinot, hiltzea, gaixotzea, gauza naturala da. Ez dago bizitzarik eriotza barik, ez dago bizitzarik gaixotasun barik. Eta hori dana emoten da, eskutatu gura dagoela. Alfombra azpian sartun, gaur egun zaharrak zeitzen dugu, alfombra azpian sartun. Zaharretzetan, alfombra azpizen. Aulesia, gure imaginarioan aulesia adierazten den guztize, eskutatu gura dugu. Eta ja maltu zen gizartian, eginda da hori dana eskutatuta dago. Jendeak ez dago ikusten bere buruengan zahartasunik, ez dago ikusten eritasunik, gorputzean gura beste aldaketa fisiko-estetiko egin leike, eta gura dauen itxura hartun, eta gaur begiak urdinokin, bilar marroi, urrenguan lusatu bezua, edo zer gauza egin leike, dana estetika ustezko edertasun baten mendeko estetika baten alde, ezta? Eta, bueno, Malthusek berak hor ikusten dauz mugak, baina ez bakarrik Malthusek, ezta? Ikusten da Judith, ikusten da beste, horrek azkenien utsunea, zuloak sortzen dozkuzela barruan, ezta? Azkenien denbora badoa. Agian izango da, zahartuten nabizelako, eta beti gazte izan nahi, oso Peter Pan eta oso beti, baina azkenien, dienzu, bueno, ja, ulie urdinduta, amen dekot ez daki zer, ukundu eta, ostia, nire gorputze gaur egun neurri handi baten, mina da. Eta minagaz bizitzen jakin behar da, eta holakukara, ezta? Hori eskutatu gura izatie, da errealitatea eskutatu gura izatie. Interesanti hausnarketien. Hor, lehen egautoak eta aipatu dozuz, ez? Teknologizeia aro horretan heldu da esango gu bere mugarik handizenera, da teknologi oso garatu eta zuen belaunaldizek ikusi dozue prozesu guzti hori izan hazidan, gu esan aldugu ja jaio garela prozesu horren baitan, ez? Teknologizen garapena eta hori dana. Egizea gaur egunien jende asko jendartetik baztertute dauela teknologize erabiltzen ez jakitxe horregaitxik, normalinea deko jenti eta izeten da. Eta kuriosoa jat, Malthus bera baztertute badau gizarte horretatik, interesadeko teknologizen eta elektronikan zelan dau zen osatute robotak, sasoi horretako robotak zelan dau zen osatute, barrutik zelako adien, eta kontra esan deitxu aldiakon horreri, baina antitesi hori kuriosoen, jat, igual ez dakit zeuser gure izen dozu adierazi horregaz, edo ez dakit zein izetan zure intentzioa. Bai, alde batetik Malthus, eta Malthus da, ez da pertsonaia ideal bat. Osea, Malthusek deko niretzako gorrotogarria izan leitzeken ia guztiz, ez da? Dago, fascista bat da. Fascista bat da, Malthus. Baina aldi berean, badekoz bere gauza pertsona guztia, ez? Nire kontrakoa da, baina aldi berean badekoz gauzak nire ados egon itzek, ez da? Eta berak apurbet, bere gorputzen zetago, uko gindotze aldaketak egiteari. Ez da, bere oso horra dago, bere gorputza dela benetan berea, ez da? Baina aldi berean itxuten dau gizarte hori guztia, inguratzen dauen guztie teknologiak kontrolatuta dagoela, eta orduen berak zeozer aldatu gura badeu, eta berak gizarte aldatu gura dau, beste kontu bada onerako, ala txarrerako aldatu gura dauen, baina aldatu gura dau, eta hori aldatuteko ezinbestuko dela teknologia menderatzie. Zer, azkenean teknologiak menderatzen gaitu. Eta no kontrolatzen dau teknologia. Nok kontrolatzen dau, kontrolatzen gaituen teknologia. Eta? Gaur egun badakigu, no kontrolatzen dauen, kontrolatzen gaituen teknologia. Jendeak, zoritzarre, orokorra ez da konturatzen, ez da teknologiak kontrolatzen gaituela. Zu dinosuna,
ikusten dugu, eta gainera bizkortu da pilo bat pandemiaren aitzakipean. Telelana, dana etxetik, gizarte harremanak, urruntasuna, ez da zer, eta hori ez da kasuala. Nik Maltuse amaitzu nauen 2019ko martxoan, eta gero argitaratu zen 2021. Eta gero, tartian egon zen 2020 eta pandemian ditxosozkue. Eta hasi zanean konfinamendua hori dana eta niot, eta nila Maltuz amaitzuta dekot. Gero harritu dinot, hor Maltuzen esaten dotezan gauza batzuk irakurritze, jendeak ez dau sinistuko urte bete harinagokin hauela jamaitxute liburu, ez da? Bestalde batetik behitxute, kriston suerti eukizen du bai, ez? Dinote liburuen promozioarako, bai, ez? Justo... Ez da izo, baina, hostia, eta, karo, horre niri ez jazta astuten Espainiako presidentearen, badakigu edozein herrialde ez dauela gobernatuten horrek, ez da? Berak bota zauena konfinamendua erabaki izan saioan, parlamentuko saioan, etorriko sana justifikatzeko bota zauen perlarik niretzako nagusizena, hor, minutu bateko zera da, koronavirusa aukera bat da, azken urteetan bultzatzen ari garen bidea bizkortzeko. Eta hori parlamentoranea horrean ezak, aukera bat da, guk ja lehendik eukigen dugun plana bizkortzeko. Beraz, ikusten dugu norantz guazen, ezta? Eta norantzko horretan guaz, ezta? Orduan bagara gelditzen eta pentsatzen hasten, en fin, Maltuzen mundue geldituko da oso labur, eta ailegako da 23. mendea, baina asko sarinago. Ondo. Bigarren kantie ipini aurretik, azken galderatxu bat gure hotzutein, da, irakurlieri beti eitzen jaken galdera tipiko hori, autofikzioan inguruko galdera hori, zenbateko Maltusek azeletik eta zenbateko azelek Maltusetik? Dana. Esan gura, Maltusek azeletik dana deko. Azelek Maltusetik gauza batzuk. Esan gura, azken finean Maltuz da azelek sortutakoa, beraz horrek danak berak egiten da zen, pentsatzen da zen guztia dira nire burutik pasatutako ideiak. Eta agian da, lehenko daula gitxi, berbaitzen nagoen lagun bategaz horretaz. Literaturak bidea moten dotzula zure deabruak esorzizatzeko. Azkenien niri bururatu jazte Maltuzen moduan pentsatzie, da gain nahielako modu horretan pentsatzeko. Zu barruan fasista badeko zulako, izan alda? Barruan fasista hori bizidalako, eta nire bizitzan lan garrantzitsuenetako bat da fasista hori kontrolatzea. Ez hiltzea zinezkoa da, hor darosuna, badarazu. Baina bintzat jakitea ez dala hori garatu gura dozun nortasuna. Zurea barruan badagola aukera hori, eta ni beti pentsatu dut, egindotenean serieko hiltzaile bat, egindotenean edozer pertsonaia, pentsaten dut nik beste baldintza batzutan bizi izan banintz, hasia eta hasia izan banintz, agian hori izango nintzela. Zorionez, nire ikuspuntutik zorionez, sortu nahi testu inguru baten, eta testu inguru horrek aukera emondozt ikusteko hori dela, zehozelan, erreprimitu behar duten nia. Erreprimitu baina zukatu. Hori da, garatzea guraz duten monstrua, baina monstru hori nire barruan bada eta onartu behar dut. Eta literaturan liburu baten imintzen dutenien, da onartzea hori beni nahiela. Baina ez da nik gura dotan nire. Eta orduen, liburuan izten dozu, hor dau.
eta zu alegintzen zara beste niak, eta orduan pertsonaia guztietan zauz. Juditen zauz, Kingsleyen zauz, danetan zauz. Etorkizunin okurritzen behatzu non hori hiltzi, hori proba moduen aldo zu erabilie, bai, esken nire barruko zerra, Bai, gero basadia asmoak eta beste basa gaitasuneak. Nik esateako ez dut neure buruen, ni oso koltarra nahi, eta neure burua gai ikusten hainbat gauza egiteko. Baina gogoa egiteko, gogoan honor hiltzeko burutik pasa, inoiz pasatzen jatzu. Dan hori. Baina, bueno, zenez badekogu filtro bat, eta, bueno, literatura bide bat da, deabroak askatuteko eta emintzeko, eta, baina bai, maltuz ni nahi. Neurri baten, baina ni maltuz baino gehiago beba nahi. Zorionez! Eta deabruak garaitzeko literaturien bide horretatik, zure bigarren kantia, entzungo dugu aukeratu duzun bigarren kantia, roengoan zer iradokitzen dauzkun? Enion kontra egin agureari. Enuenaren arrotasuna zapustu nahi, hainbat azpiegizakik biziran zuela eta gure mendean, haien ondorengoa geneuskala ezagutaraziz. Zer izango ziren haien arbasoak, klasertainekoak, soldaduak eta poliziak agian, lurreko alderik epelenean bizirango zuten? Balkan batzuk zeuden Daviden arabera izotzak estali zituen eskualdetan, eta pintza liteke geroko migrazio txikiak izan zirela izotzak atzera egindakoan, gure herrietatik ahalik eta urrunen gordenaian. Berria zen izotz aroaren kontu hori, gure historia liburuek ez zuten horretaz ez eraipatzen. Daviden irribarre ase eta ironikoak iradokitzen zuen aldaketa klimatikoa etzela alaberrezko izan. Gai izan ziren gure arbasoak klima manipulatzeko, horretaraino iristen zen teknologia, eta alaba zen gordetzen zuen administrazio nagusiak horretarako ahalmena, interesgarria litzateke jendea ez ezik, klima ere gobernatzeko aukera. Horretaz ez diet inoiz ezer aipatu Kingsleyri eta gainerakoei. Girorekin baino enuen behin aipatu, baina setasunetan sartu barik. Bueno, sakondu dugu apur bat maltuzen personajien, baina begitantzeia, eta liburu honetan espazioak bebai, baina denboriek bat ez be dekola bere biziko garrantzizia, ez? Pertsonai bat gehiago dela esan leike denborie zure liburuen. Orduen apur bat, liburuen agertzen dana aletzeko edo, jendarte hori nik uste ja irudikatu dugu apur bat zelakoa zan, baina jendarte hori hobeto ikusteko jolas bat prosatuko txut. Botako txutez, 3 kontzeptu diferente, eta alor hori jendarte horretan zelakoa zan espliketie gure dut, apurua jentiek jakin deixen novela horretan zer topeko duen. Bai, prest? Prest. Lehenengo berbie edo kontzeptu botako txuana da, hezkuntza. Zelakoa zan hezkuntza, zelakoa da hezkuntza zure liburu horretan? Hezkuntza zelako dan jakiteko, lehenengo garrantzitu da jakitie zer dan gizarte horretan familia, edo zer ez dan, ezta? Haitxutie zelan sortuten diesen gizarte horretako gizakizek. Eta esan dugu ordurako 1 milioi bat biztanle bizirela, eta badekoie sistema bat kontrolatzeko biztanleria ez dala handitute. Txip modukoren bat badekoie, ugalketa txipa, ziurtatuteko pertsona bakoitzak gehienez sortzen dauzela beste gizaki bi. Eta printzipioz
hori ja biokliken hasi nahien garatuten, hor badago lehenengo harritxue bide horretan. Ez dago gaur egun familia esaten dugun hori, ezta? Gure gaur egungo familiak dekoienei, eta hor ikusiko dugu salbuespen dauzela, antisozialtzat jotzen da hori, ezta? Orduen, Familia monogamo tradizionala, ez? bai, eta orokorrian guraso ese komunitateak berak, zentzu zabala esateko, hasi eta esitako umiek ez dira existitzen. Dausenak, badaoz, existitu badaoz gitxi, baina antisozialtzat hartzen diez. Orduen, karo, saiesti zina dana, hori Hasleiren liburuan hau mundu barrian beste modu baten konpontzen zan hori, baina gizarte hontan amak ama dira, hau da, aurdun gelditzen die, erdituten die, baina gero aur horrek pasatzen die zuzenien aurretzetara. Eta adin batetik aurrera, gazte etzetara. Eta ja, 20 urtetik gora, bakoitzari ematen jako bere etxie eta bere independentzia. Orduan, jaio dienetik 20 urte izan artien, hori izango litzake hezkuntza prozesue, egoten die, adine bereko edo adine horretakon umien etxeetan, eta han izango die esiek. Eta ezitzaileak izango die gainerako langile moduen androide modukoek, ezta? Orduan hezkuntza sistema horrek dekona da alde batetik jakintza batzuk emon behar jakiela, eta badeko jes programak urtetik urtera aldatzeko, esperimentuak itzeko, orain hau irakatziko dugu, bestea, baina ez deko jena da benetan gizak figurarik hezkuntza prozesu horretan parte hartuta. Eta horregatik besteak beste niretzako Malthus da pertsonaia tragiko bat. Ze olako hezkuntza bategaz badago ikasten oso gatza dan gauza bat, eta da empatia, maitasuna. Ez dia hasten ez ezten maitasun giro batian. Da, automatek gidatutako prozesu bat da han hezkuntza. Gehienez, sortu leitzekeen bardinen antzeko adinekoen arteko harremanak, eta hor sortu leitzeke, simpatia, antipatia, baina ez dago empatia prozesu bat. Hori zehozelan ostu dotzie, eta Malthusek sentitzen dago utxun gabezia hori. Azkenean, berak ez dago ikasi empatizatzen. Eta hortik datoz beste gauza asko. Orduan, hezkuntza da bakarrik tresna batzuk emotie, eta gainera tresna horrek gero gizartean bizitzeko beharrezkoak izan barik. Ze gero horrek gaztiek 20 urtetik aurrera ez dauz behartuta lanik itzea, dana dekoie konponduta, kanpoko mundu hortan, eta ume aurre eta gazte etxetan, bai, dana dekoie konponduta. Jatekoa, dana. Eta ni pentsaten dut, guretzako hori gura da horiela, ezta? Planteatzen danien, emakumeak askatzeko, lehenengo eta behin gizonok askatu gaitxue. Lehenengo ja aspaldi, gizonok atera gintxuen ekuaziotik, ezta? Horregatik Kingsley izena dau, eta Kingsley izena oso garrantzitsua da, irakurle geuren kabuz, ikertzean horzan Davis Kingsley. Eta zer proposatzen zauen, ze hortara goaz. Eta ja, 20. mendeko 30. hamarkadetan Kingsleyk zer idatzi zauen. Eta hortarantz goaz, ezta? Eta hori bederatuta dau. Eta lehenengo esan gizonak entzea ekuaziotik. Aitze, gizartea disolbatzeko arriskutzat jotzen zen. Orduan lehenengo eta behin aitze kendu behar zen, umeen hezkuntzatik. Bigarrena da gaur egun bizi duguna, ama bekentzea ekuaziotik.
Eta hortik dator 0 urtetik umiek itxi behar diela estatuaren edo eskolaren eskuetan, ezta? Fabrikatzeko. Haurrak fabrikatzeko, inguruko familiaren, ingurukoen eraginik barik, haurrak fabrikatzeko bidie, ezta? Eta hori da askapentzat saltzen dozkuen aurrera pausua, ezta? Emakumeak askatzeko aitzakipia, ezta? Maltusen gizartean hori da nahiago egin da, prozesu hori amaituta dago. Eta hori da emaitza. Bigarren kontzeptua, amodioa. Zeran ikusten da amodioa Maltuse bizidan garai horretan? Ba, hezkuntzari lotuta, ez badago empatiarik amodioa, maitasuna oso gatza da. Iaia... Sexu harreman asko dauz, eleberri zen ziar. Hori da, maitasunaren ordezkoa sexua da. Eta gaur egun be askotan bebaitzen danean polimaitasuna, eta askotan nahaztuten da polisexuagaz. Eta baztertuten dana da maitasuna. Eta nik uste dut maitasuna baztertuten dauen gizarterantz goazela. Esaten da, distantzia soziala. Hainbestetan errepikatu dezkoen gauza bat, ezta? Distantzia soziala, ez besarkatu, ez musukatu. Distantzia. Ezta? Esango neuke maitasunik gabeko gizarte bat dela. Honek Maltuseke ez daki maitatzen. Saiatuko da. Ezta? Hor dago bere esperientzia bat liburuan, ezta? Saiatuko da. Eta batez be oso narzisista badabe, nik uste dut narzisista guztiek lez benetan ez daki bere burua maitatzen. Eta bere burua maitatzen ez dakienak ezin dago beste inor maitatu. Orduan nik esango nuke dela maitasunik gabeko gizarte bat. Ze importantia gainera, justo bizi dugun sasoi honetan, norbere burua maitatzen jakiti, oin inoz baino gehiago gainera, Bai. justo horreaz lotute, eta segitxi gabizen lortzen, eta lortzen duguna beti hirugarren pertsonan bidez da, ez? Da beti askotan laguntzi eskatzen duguna izen da laguntza profesionala, ez? Hirugarren pertsona bat, gure inguruko estimuloakaz ez tekogulako nahiko, eta nahiko paradogikoa da. Ez hirugarren pertsona horrek ez toskulako lagunduko, claro, lagunduko eskula, baina ja bierri zen hori eukitxi ez, jotzekoa olako zerbatera, bastante paradogikoa da. Ba, nik pezat zenbat inguruen komunitatea zenbat da gehiago desagertu, laguneka zenbat eta harreman urrunago haukin, inguruko maite dugun jendeakoa zenbat eta distantzia handiagoen, gero eta gehiago behar dugu profesionalen laguntza. Eta azkenien da maitasun profesionala. Zaintza profesionalak. Horretara goaz, dana profesionalizatu, ezta? Dana ez bada lanbide bihurtuten, ez bada kapitalismoarentzako produzitzen, ez deko baliorik. Doakoa, berez maitasunez emoten dugunak ez deko baliorik izarte honetan. Danak behar dau presioa. Eta gaur egun gauz maitasunari presioa emoten. Presioa eminten. Kaso horretan ja ez dago dirurik, ez dago presiorik, ja hori dana gainditu da eta ja ez dago maitasunik. Ze ja ez dago gizarte kapitalista behor gaindituta dago. Baina ez dago gaindituta behintzat eremu sozialistan, izan anarkista, izan marxista, izan eremu sozialista horretan kokatzen garenok gura genduken gizartia. Azkenengo kontzeptu botako batzuk, justo azizarelako sozialismoa eta abar aipatzen, klase antolakuntza zelan dago egituratute liburuen? Ze klase dau, ze klase existitzen die, existitzen da klaserik? Printzipioz, gizarte ofizialean ez dau klaserik. Danak milioi bat biztanle dieta, horrek danak bardintasunean hasiak eta hesiak dira, ezta? Ze lan guztize makinen eskuetan dau.
Gero badoz azpi gizakizek, baina horrek dauz gizarte ofizialitik kanpo, eta berez ez dotzi eserre emoten gizarte ofizialari, ez da eurek be, ez da hori itxiko dugu azpi gizakiak zer diez, ze dana ezin dugu argitu hemen, da irakurliek, zeo zer jaki, liburuak interesa aukitzeko beharko dauri ez hor gauza batzuk erantzun barik itxi, baina berez ez dago klaserik. Baina ondino gorde da hori euren hizkuntzan horako burgesa... Burges, berri asko agertzen da. Eta burgesan hartien bebai mailak dauz, ez dau, bakarrik burges, dau, burges batzuk igual privilegio gehiago dekiz, beste burges batzuk baino, eta bai, patzen da. Bai, eta gaina eurentzako da askotan, bueno, eskerra eta eskoia bat datoz, ezta? Eta eskerrentzako, sei eskoiarentzako, segun zeskoi mota eta zesker mota, burgesa, non hori burgesa esatea, pejoratiboa da. Zera, eskoi ekonomikoa oso burgesa dana eta oso arro dagona burgesa, baina da eskoi aristokratikoa, ezta? Eta eskerrean, suposatzen da, burges txikia eta beti dala iraina, ezta? Eta hor geratu da fosilizatuta, espresio hori, ezta? Burgesa esatie dala pejoratio, baina berak esaten da, baina azken finean hori erabiltzen dugu, baina gizarte, osea, milioi bat biztanle gara, eta gu gara benetan burgesen oinordekuak. Baina ondino erabiltzen da irain moduen, ezta? Burgesa izatea. Eta hori da gure gizartien gustatzeako pilo bat esatie, ze burgesa da, baina nik aspaldi nire lehenengo blogean, idatzi nauen holan, nire ironia garratxo horregaz, idatzi nahen artikulu txikitsu bat, burges ustel bat naiz, eta nik dinot, ni anarkista naz, baina zertan bereizten da praktikan, nire bizimodue, burges esaten dotzadan horren bizimodutik. Zertan bereizten da gaur egun, proletario gure gizartean, euskal gizartean, beste herrialde batzutara bago ez, baina gure gizartean zertan bereizten da proletario baten bizimodue, burges baten bizimodutik. Dana gura da hori, danen aspirazioa da, kaka berbera. Kaka berbera. Ezta? Orduan, eta hori ja, bueno, 19. Mendeko sozialismoan teoria sartu ziren, ikusten zan, langile askoren aspirazio gorena zala, burges izatea. Eta gu gara bizi gara gizarte oso burgesean, dano gara oso burgesak, baina pilo bat gustatzen datzu besteari esatea burgesa. Ondokoari, ezta? Orduan, bueno, horren karikaturatik badeko erabilera hori, baina berez gizarte horretan ez dago klaserik, ofizialki ez dago klaserik, ze lan guztize makinak itzen da hori. Bale, eta ja bukara erabiltzen gabiz, eta hirugarren kanti ipina aurretik, justo aipatu duzun guztizaz lotute, hizkuntzien egoeriri buruzko zatitxu bat hartu dut, interesgarri zen jatena, eskolan bueltak ematen izkion beti, erabaki horri hizkuntza unibertsal bakarra hautatu beharrean, zergatik hobetsi zuten sei ustea bizirik helduen munduan murgildu arte. Ordea, ez nuen ulertu gizakion berdindu eta bereizi beharraren oreka bilatu zuela. Hau da, hor, sasoi horretan be, segitzen da hausnartzen, segaitxik hizkuntzien hizkuntza homogeneo horretatikat, eta hizkuntzien balore soilik erabiltzien balore horretatikat, nundi datozen, noradoa zen, hizkuntza horren biziraupenerako baldintzak, eta interesgarri zen jat, asko hausnartzen dugulako gaur egun bebai, Euskal Herrize, euskerien, nazinoa bera, 2022 zelan dauen bizirik, eta
beti, askotan oso pentsamendu eskorragaz, ez? Hau ja badoa, ja kakatara doa, kulturi zelan dauen ikusitxe ez dugu biziraungo, eta hori nahiko bitxisen jat edo aipamen hori ikusti ezelan ondino, sasoi horretan ez, hausnartzen segidu alda bezala olako gauzak. Bueno, sin más, hori apunte moduen. Eta bukatzeko, denborari buruz egon gara berbetan, ipinozu pliten denbora abestize. Gaitxik ipinozu justo abesti hori. Imagina aldugu izenburu gaitxik, baina zer bideratu gotzu hori aukeratzera? Zuk horretaz berbaingo zestala jakina horretik, ni baeko buruen liburuen denbora funtsezkoa dela. Zu dinosun lez beste pertsonaia bat da denbora. Eta badoa arilkatzen hausnarketa bat. Eta ganera, gatzaren, Pieletek denbora diskoa atara zagoeneko, ni banekan harreman handize, harreman virtuala, Brasilgo lagun bategaz, eta alkarri bialtzen gutza musika, ni berari bidez ezagutunan, lehenengo MP3 formatua, eta ordenago, berak bialtzen zan CD-ak, Ratos de Porao, eta Titaz, eta Ira, eta bueno, hango taldiek, eta nik euskal taldiek bialtzen zazan, danatarik, Itoiz, Erate Zukarra, eta Pielete, eta denbora diskua izan zen gara hartako, eta bialdu notzan. Eta orduan berak idatzi doztan e-mailez, ni bialdutako musikan ikusi zauela, itan doztan, Euskaldun ontzat denboraren kontzeptua garrantzi berezia deko. Nik ikusi doz, zu bialdutako askotan dagola denbora Euskal taldien kantetan. Mikel Laboa berabe denborien kontzeptua asko. Eta gelditu jatan hori, bagia da, ez daki zergatik da, baina alde batetik gauz obsesionatuta ze zaharra garan. Bestetik, denboraz dago gure eskuetan, ze beste, potentzia biren mende gauz, orduan ez gara gure denboraren jabe, hasi nahien pentsaten, Euskaldunentzako zergatik izan lehitxeken denbora hain garrantzitsua. Eta gero nire literaturan konturatu barik, eta maltu zen egonean berezik konturatu nahi, eta goratu nahi nire lagun horregaz, ezta? Eta orduan gauz pentsatu, Pieleteren denbora, kanta horrek, gura dauenak entzun beharko dau, eta irakurri berbak eta hor denboraren gaineko hausnarketa oso politxe dago, kanta oso egokie da, honetaz maltu zen ezegin egoraren gaineen berbaitzeko, eta nire lehenengo liburue Pieleteri eskainitakoa izan zen, oso lagun onak dielako, eta orduan, beste keinu bat eurei, ze hor da, oso garrantzitsua da denbora novela honetan. Denbora bere ikuspegi metafisikotik, realetik, psikologikotik, Ondo, eta bukatzeko Ibai, azkenengo kanti jarriko dugu. Jarri aurretik, igual esplikeu zein dan azkenengoa eta segaitxik aukeratu duzun, bai, untxin dozu moduan. Bai, bueno, hor hasi gara tropa dokaraio eta taldea IE sortutakoa badabe, Aristoki sortutako taldie badabe, da betiko punka, ni betiko punketik nator. Punka jaio eta punkilko nahi, da gero Pielete da metal industriala eta hori. Eta gaur egun ni oso sartuta nabil, hasi nahi onartuten lehen niretzako arratzaia gorrotagarria zen reggaetona eta trapa eta horregaz jolasean hasi nahi eta deskurbitzen musika talde asko. Eta dala etzi, esatu nahuen musikari hau, Louta, Argentinakoa, eta Argentinan esaten dan lez, me partió la cabeza. Eta kanta honegaz, no te comas la peli, da kanta. Eta ni pentsatu Maltus entzako oso kanta proposa da esatie, Maltus no te comas la peli. Rollo rapero da bastante, Kabeko kanta batzutan trap gehiago,
baina oso bariatu da. Que te roban las ideas como el mago de Oz, es que va de con... Comas la peli. No te comas la peli, les tienes que ganar. Bueno, eta bukatzeko bi galdera eingo dotzu daz. Gure dut apurtxu bet, zure sorkuntzara begire, ja Maltusen mundutik urtengo gara. Espero dut jentie entere izena nundi doan elabarri zen ikusten nahiko azalpen emondo guzela. Eta jarriko gara purba zure sorkuntzara begire. Gure dutzu galdetu, zelan sortze dozun zuk, zer rutina nabiltzen dozun, zer kinspiretan zaitxun, ez hausenin inspireta zer reitzen dozun, apur bat, espliketie zure sortzeko prozesu hori zelakoa dan. Bai, bueno, liburu bakoitza deko bere prozesue. Baina bai, rutinari begira, ja aspaldi hartu nauen ja arau apurte zintzat, edo bariku goizak idazteko izatia. Gero, bikotekide barik bizien haienetik eta denbora gehiago nahonetik, zapatu eta domeka goiza batzutan idazteko izaten die, baina barikue sakratue. Horan badakit egun horretan idatzi egingo dutela. Gero liburu bakoitzak beko bere prozesue, baina liberian nire liburu guztiak dauz alkarri lotute. Orduan niretzako liburu danak dira proiektu oso luze bat. Eta ez dago esan gure danak hasieratik aspalditik pentsatuta, batzuk etorten dira, baina proiektu bakoitza joaten nahi pentsaten zelan sartu bestiekaz batera sortuteko unibertso koherente bat. Maltusega amaitxu dut, pentsaten dut, printzipioz amaitxu dut, ziklo distopiko bat, baina liberean Maltusen aipatzen die aurten argitaratuko liburu barri bat, izango da ziklo distopikoa, aurtengo hasiko da ziklo eutopikoa, hau da asmatutako mundu desiragarri bat, hau da ez desiragarria, beste izango da desiragarria, hau da aukera, horren aurreko aukera, gu orantzagoa ez, baina agian ondino gara izgoaz arantza juteko, eta oin hasiko nahi eskaintzen besti ez da. Baina suposatzen da, biak gertatzen diesela unibertso berean. Hau gertatzen den bitxartien, badau bestea be gertatzen. Orduen alde batetik, historio bat ikusten pentsadotenean, pentsadot historio horretaz, eta asko etorriataz dutxan egonda, edo ezi momentuen, edo Maltuse izan zen, eneukan, amaitu nauen bioklip, argitaratu nauen 2008an, eta justu nehen bilela, Netflix ikusten, etorri izan Maltusen ideia, eta batzutan da, asaltoan datortzule, eta ostia, gelditu, apunteak hartu, eta gero hasten zara ja konexioak egiten beste, ja pentsatzen zelan sartu hori gura dozun unibertso horretan, koherentea izateko, eta bar. Eta gero, basoaz pentsatzen pertsonaiak, zirriborra, liburu bakoitzean modu bat erabili dut, batzutan paperean apunto, beste batzutan kronologia, beste bat lekuak, beste bat pertsonaiak, eta fitxak. Eta gero, batzutan sortzen die, hasiera batean libururik ez dekoien ideiak, pasarte osoak, esateko orain argitaratuko duten liburuen, pasarte asko zien gauza solteak, Buenos Airesen nengoela idatzitako gauzak, eta hor sartu, eta gero ja liburu, hau liburu hontan badoa. Eta azten zara horregaz jolastuten. Alde batetik da hori, inspirazio momentuek, eta bestetik dau asteroko lana. Eta asteroko lana da, barikuen altzaten nahienan badakit idatzi behar dutela,
egun batzutan inspiratuago zauz, bestetan ez, eta batzutan ez dekozu, sentitzen duzu ez dozula zer idatziko, eta azten zara, bueno, berri irakurtzen hasiko nahi. Berri irakurtzen, eta batzutan gitxien espero dozun egunien, azten zara, eta eta datoz ideiak, eta azten zara, beste batzutan, azten zara, dutxara noa, merkatura, erosketak eitzen, eta zara gai esari idazteko. Baina garrantzitsua da disiplina hori. Ze benetan, ezer idaztea espero ez nauen egun askotan, disiplina horri esker, ipin eta ari, eta sortu dira espero ez nebasan gauza. Sustean, da batean, inoiz baina, takada baten, pilo bat idatzi, eta inoiz, gaur eske benetan, egoen gogo barik, enauen ezer espero, eta batean momentu baten ez dakizu nondik klak egiten da konexio bat, eta ikusten duzu argia, eta sormenak emoten dotzun plazera bezalakorik ez dago, Itzela. Izan bakizu, momentu hori, ze magiku dan, eta nik askotan, subidoi horretatik, askotan zauzean ondino paragaizen moan jizten, eta nik garai batean beti izan, oin beste familia egoera beste bat da, baina garai batean zen amari deitzu, ze ama pintorea da, eta orduan bera amari deitzu, eta ze amak aitxu eitzen dozte nire, eta berari, non hori kontatu behar dutxezu, zaz como, emozio hau, non hogazpako konpartidu behar dut, eta normalean zure inguruko lagunek ezin duzu konpartidu, zestan zian izango zara txapa utz, nire lagunei pakea emongo txiet, kontxa due, batzutan dortzen dozuz lagun batzuk momentu horretarako, baina oso gatza izaten da, eta lehen beti izan ama, eta amari belarria berotu. Nau hemen, ze ondo, ze Eta bueno, egia da, liburu batean maltu zen asko izan ziren, 4 hilabetean idatzi nauen, izan zen etengabeko subidoie, baina olako gitxi izaten die. Normalean, liburu oso baten olako momentuak zeria, uneko 20, eta bestea da lana. Vale, eta azkena, gurot labur, gaur gure etorri dan jentieri, espliketie zergatik irakurri behar deuen Maltusen ezin egona. Labur, Bai, labur. Azteko, hori beti da idazlearen ikuspegi guzti subjektibua, baina pentsaten dut, lehenengo, pentsateko asko emoten dauela, agian behitzu da, lagun batek da bidek ezaustan dala zientzia fikzio existenzialista bat. Osea, deko filosofiatik asko, pentsatzeko asko, eta pentsatu gura izan eskero, egia da batzuentzako agian nahiko deprimentea diesela distopiak, batzuentzako ezin do distopia bat idatzi, deprimitu egiten nau. Distopiak deprimitzen basaitxue, horro dekuzue errazoi bat ez irakurtzeko. Hori be, aurretik esan da. Baina gustaten baiatzue irakurri ala buruari egalak emotia pentsateko eta agian ados ez egoteko, pentsaten dut puntu asko dauzela hori, burua martxan ibintzeko. Eta ni pentsaten dut literaturan ikuspuntutik askotan kritiketan eta jendearen komentan ez da gehien baloratzen dena, baina gustatzeako nari egiturari erreparatu eta joko asko dekoz. Judit, Maltus, hor dagoz izpilu jokuak, bien artien, eta egitura aldetik eta zer aldetik, ni pentsatu literatura maite dauenarentzako badago la materia. Oso ondo, bukaera moduen, azkenengo zatitxue pentsa duguna irakurri, eta horregaz amaitxuko dugu. Eskerrik asko gurien egotiarren, eta eskerrik asko urbildu zarien hori, txalo ero bat azeretzat. Enlatika zartu txalo. Eskerrik asko. Amaitxu, bai. Denbora guztizen berbain dugu batezen Maltusen gainez, eta pertsona nagusie, baina niretzako funtseskoa da beste pertsona bat Judit, gitxi agertzen dana, 3 momentutan agertzen da, baina
liburu honek esan gura dauen aitzuteko funtsesko pertsonaia da, eta bueno, horren zatitxu bat irakurriko dugu. Amai alderakoa da, baina ez dau spoilerrik eitzen, edo David Bermioko lagunak asmatu zaren euskeraz spoiler esateko, izorrakina. Izorrakina, bitxu, berra politxa. Izorrakina, beraz, David, izorrakinik ez dugu egingo, baina amai alderako da. Egunek ikusten duzun lehen pertsonaren aurpegia badakarte. Norena dakarte gauek. Ordu honetan enuke inoren aurpegia jasango, are gutxiago neurea. Nahiago dut lehioak erakutsi nahi didan mamutik harago begiratu eta dakarren ekaitzaren lehen seinaleak bilatu. Ederra, neurritzua eta barea izan den eguna inarrostera datoz hodei beltzak. Gauerdia gainditu dugu eta beraz, egun horretatik kanpo kokatuko dugu datorrena. Pena, itxaropena izan dut gaurko lasaitasun hilgarria urratzera iritsiko zela. Alerta laranjan ei gaude. Ibaiaren alde honetan bizigaren hoi laku zabal bat oparituko digu antza, bere mugetatik askatutako ibaiak. Onar ezazu, Judit, galgari gabeko urbazatia izateko sasoia joan zaizu betiko. Nazkaren erresuma diren orduetan sartu zara, eta biluzik ikusiko zenuke egia. Kristalak harrapatuta daukan mamu horri aurrez aurre begiratzeko adorea bazeneuka. Badirudi orkideak orraztu nahi dituela haizeak. Lastan egiten die momentuz, kilkerren zehazkakanten erritmoan. Agindutako uholdeak itoko ditu laster. Orkideak ez ezik, baita Erasmusen patatak eta kilkerrak eurak ere. Haien zehazkakanta ordezkatuko du haize eta perkusio oldarraldiak, hileta kanta bihurtuta. Bihar goizean, haien hilotzen gainetik ibili zaitezke hortosik eta bilusik, hala nahi baduzu. Haien edertasunaren galkortasunari barre egin edo elegia bat eskaini. Ezer gertatu ez baliz legez, ekingo diote langileek lanari, eta orkidea, arroza, idibioz, patata, ekilore, harto eta tomate berriak egongo dira laster urak irentzitakoen lekuan. Kilkerrak ere itzuliko dira edo haien ordezkoak. Nor da gai kilker biren kantua beristeko? Duela 14 urte gertatu legez. Hori da, estatistikak gezurrik ez badio, gure osoan uholdeak errepikatzeko zikloa, 14 urtekoa. Gaurkoa ordea, azkena baino latzagoa izango da. Eta desagertua da duela 14 urte bere burua behin eta berriz berritu eta berrasmatzeko gogotsu sentitzen zen emakume hura. Alda dezakezu azala urtean behin nahi baduzu, musker baten antzera, baina barruan musker bera biziko da beti. Nazka ematen dizun musker eskatatzu eta odolotzekoa.